Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon gaur hilaren 13 da eta ez da ez aste arte eta ez ostirala, baina zorte txarreko eguna dela badirudi, bai. Tira Inigo, gauza bat egingo dugu. Albiste txarrak eta onak tartekatuko ditugu, bale? Hasizu. Albiste txarra, Iñaki Lasaetura ez dator gaur gurera, desagertu eginda, datorren astean itzuliko da, baina gaur kale egin du. Agian bere osaba ezkondu da, edo jaiondoko alferra du. Jaiondoko alferra, ez egiteko, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Eta orain, albiste ona. Iñaki ez dator, baina kontzertu akustikoa badugu, Gaur, Jon Moma dator gurera, Universos lana aurkeztuko digu. Musika pila eta sarraskiari aurre egin beharra ere izango du gure gonbidatuak, Jon Moma gaixoa. Gure munduan, norra ezen azten badut, nondik natorren ulertzen laguntzen diran toki hura. Nire bazterra, gure bazterra. Eta gaurko egunarekin erlazio duen beste albiste txar bat aipatu behar dut. Gaurko egunez, Uruguaiko errukbi talde bat zeraman negazkin bat Andeetan erori zen. Honek Andeetako tragedia izenez ezagutzen den gertakari ospetsuari hasiera eman zion. Urriaren 12an Uruguaiko Fairchild Fokker F-27 Carrascoko aireportutik abiatu zen Montevideoko All Christians Rugby taldeak Txileko Santiagoko Old Boysen aurka partida bat jokatu behar zuelako. Eguraldi txarraren ondorioz, Mendozako Plumerillo aireportuan geratu behar izan zuten eta gaua bertan pasa. Hurrengo egunean, eguraldia zertxo baito betu bezain pronto hegaldia martxan jarri zuten. Eta gau hartan, 1962ko urriaren 13an Andeak gurutzatzen ari zirela pilotuaren akats baten ondorioz mendi baten kontra jo zuten hegaldiak 45 bidaiari eta tripulazioa zeramatzan. Batzuk bertan hil ziren, baina 1962ko abenduaren 23an, istripua gertatu eta 72 egunera, 16 pertsona erreskatatu zituzten. Zure gailurretik gora. Azkenean albiste ona eta txarra izan da hori, ze batzuk bizirautea lortu zuten. Bai, baina badezpada beste albiste on bat botako dut. Aha, venga, bota. Gaurko egunez, 2016an Bob Dylanek literaturaren Nobel saria jaso zuen. Sari hori lortu den lehen musikaria da. Estatu Batuetako kantagintzaren tradizio handiaren barruan adierazpide poetiko berriak sortu izanagatik eman zioten saria. Must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Eta beste literatura Nobel saridun bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez hiltzen Dario Fo, italiarazko idazlea eta antzerkigilea. Humore eta ironia handiz politikagaiak landu zituen 1987an eskuratu zuen literaturako Nobel saria. Eta beste bat, gaurko egunez hiltzen Karl Adolf Jellerup, daniar idazlea, 1917ko literaturako Nobel saria. Gaurko egunez 2003an Bertram Brockhaus hiltzen Kanadar zientzialaria, 1984ko fisikako Nobel saria. Itxeron, segiaritik tiraka mesedez, zerbait arraroa gertatzen da gaurko egunarekin. Beste bat gaurko egunez hiltzen Paul Hermann Müller, suitzar kimikaria, 1988ko medikuntzako Nobel saria. Gaur, beste bat, misterio txuki gaur. No echo de menos misteriosamente hoy a nadie espero misteriosamente hoy. Todo está en calma misteriosamente hoy. Nada me falta, no tengo problemas por resolver, ni dudas ni
Eta gaurko egunez zendu zen Lee Dak-do, Vietnamdar politikaria Indotxinako alderdi komunista sortu zuen 1930ean eta handik gutxira atxilotu zuten, baina Txinara ihes egitea lortu zuen. Vietminen ordezkaria izan zen 1959 geroztik eta gerrillako estatu goreneko buruzagia 1966tik aurrera. Vietnamen ordezkaria izan zen 1968tik 73 urte tarte hortan, hots bake negoziazio garaian. Eta baietz asmatu. Nobel saria irabazi zuen? Ba, nola esango nizukenik, Goiuri? Ba, bai, bakearen Nobel saria 1973an. Ba, gehiago daude, Walter Hauser Bratain, estatubatuar fisikaria eta 1956ko fisikako Nobel saria gaurko egunez hil zen, 1987an. Transistorearen asmatzaileetako bat izan zen. Pentsatzen ebilen ni saioaren hasieratik zergatik Azúcar Morenoren kantu bat genuen gure sarreran, baina konturatu naiz. Tira, haze eguna urriaren 13 hau kasalitate izango da, baina badu zerbait. Pentsa, gaurko egunez 6 Nobel saridun hil ziren. Bai, eskerrak guk ez dugun horrelako saririk jaso. Bestela urtero urriaren 13 iristean beldurrak akabatzen egongo binateke. Lasi Goiuri, gaur existitzen ez den eguna data. Zer? Nola? Eguna data. Ba nola, 1582ko urriaren 13an, egutegi Gregoriarra indarrean sartu zenez, egun hau etzen existitu Italia, Polonia, Espainia eta Portugalen. Banetzako badago beste egun bat existitzen ez dena. Badakizu zein? Zein? Urtarriak bat. Ez dakit zergatik, baina konturatu gabe, desagertu egiten zaite egun, Bestari festa lan egin behar gauero, bestari festa hor nabil ni egunero, gure zaila benetan dagoero. Lotxagabea zu, festarik festa ezakit, baina kontzertuz kontzertu ibiliko gara gu. Rafa Ruedak eta Euskeri Abesbatzak 2 kontzertu eskainiko dituzte, urriaren 16an Mungian eta 24an Donostian. Rafa Ruedarekin hitz egingo dugu gaur, eta laizzer jakingo duzue zer duen ark kontatzeko. Eta bi sarrera bikoitz zozkatuko ditugu. Galdera bat bota dugu, eta asmatzen duenak Mungiara joateko aukera izango du. Galdera, gure sareetan ikusi ez baduzue, honakoa da. Rafa Ruedak, bale, esaten hemen txibatu zarata. Rafa Ruedak zuaitzei autoestopa egiten die, baina zuaitzei ez ezik beste zerbaiti ere egiten die autoestopa. Zeri, nori? Erantzun gure sareetan edo gure e-mail helbidean. Eta esan bezala, kontzertu batetik beste batera egingo dugu salto, izan ere Iker Laurobarekin hitz egingo dugulako pasaden asteko kontzertuaren analisia, bizipenak, ajearen usain eta koloreak ezagutzeko. Eta Jon Moma dator gurera, elkarrizketa akustikoetara, lehentxo esan dugun bezala. Uste dut asteko moduan bagarela dagoeneko. Gaur, bai, gaur urriak 13 ditu gaur, eta aste azkena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin gaur ez da Iñaki Lasa eturarik, baina azukra esko daukagu eta gorka pozten da. Esan digu dagoeneko gora azukar del bueno. Ez dakit banik. Gaur bidelagun bakarra izango dut hemen, eta berak bidelagun bakarra izango du hemen. Mano a mano. Aizu. Ibiliko gara. Eta? Gaizki edo? Ez. Oi, nik ez gaizki izan. Bale, bazpare. Goiuri ez eiz arandi, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Dena ez dizuegu kontatuko, baina gaur Iñaki Lasa etura ez den arren, aspaldiko partez gure laborategian da The Boss. Ondi doia. Eta egun gutxi barru, bigarren kafearen seinaleetan ere ura entzuteko aukera izango duzu, Baina, bueno!
Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 278 urriak 13 arratsaldeak 4 eta 10 naiz irratiaren sintonian gara. Horixe, geratu gurekin plazer baduzue, gu hementxe izango gara. Eta bestela, plazerrik ez baduzu ere, gu hementxe izango gara, ez pentsa. Eta gu honekin abiatuko gara. Kontua dago, Juri, nik badudala maite dut hirukoiz bat. Bai, badut maite dut bat zeinakin egin dezakedan. Maite dut, egin dezaket. Maite dut ez, Bai? eta egin dezaket maiteko nuke. Wow! Ez, tarrexa hori, Hirukoa. Hirukoa. Eta hori nola egiten da? Pentsa, entzun hau, gaur Ernaik Donostiak ez da gaur bertan izan den, nik gaur ikusi dut, bai, atzo kontua da. Bueno, elkar banatu du identifikazioa gazteleraz egingo zutela esan, eta, bueno, ertzainarekin olako tirabire izan duen bideo bat. Eta uste dut hasieratik entzuteko moduan izango garen segituen. Eskatu dokumentazioa euskeraz, mesedez. Euskeraz atentzioa jasotzeko eskubidea daukat. Bai, hor eskubide hori beraz dokumentazioa eskatu euskeraz, mesedez. Eskubide hori dakazu, baina eta zuk bete beharra funtzionario publiko bezala. Beharra dakazu, bai, gazteleraz egitea. Ez, nik ez dut bete garrik. Agirian, Espainia jartzen dut. Ez, begira, eskatu dokumentazioa euskeraz. Eta norbait pentsatuko hemen ze maite duzu, hombre, maite dudan goza bakarra da, zu ez ustean harrapatzeko gaitasuna duen jende hori. Inork eduke esperoko tipo horrek, ertzain horrek, olako giro dramatiko egin eta zuk behar duzu espainolez jakin ze zure deneien, osea, nik uste ez aterako du legearen interpretazio raro bat, ez zure deneien jartzen du Espainia. Espainia jartzen du. Girito dramatiko. Eta horrek egin dit, grazia ez dizut esango, baina bueno, bai, pixkat horrela beste martxa bat hartu du gauzak. Berez, zer du honek? Maite dut ez. Zuk entzuten duzu zaratago, Juri? Bai, zuzea. Bai, ez da gizar dudanik, badut zerbait. Berez, esaten ari nintzen bezala, maite dut ez bat izango litzateke. Bai. Edo gorroto dut bat. Gorroto dut Euskal Autonomia Erkidegoaren poliziarekin aritu, eta ezin identifikazioa euskeraz eskati izazuten exigitu, edo argez ulertzea exigentzia hori zilegi dela, eta bere egin beharra litzatekeela. Eta aldi berean, maiteko nuke bat ere bada, ze maiteko nuke noizbait herri santu hontan, administrazio publiko langileek gure impostoetatik, gure zergetatik bizi eta jaurlaritzaren pean dauden hoiek guztiek, ez bakarrik euskeraz bizi nahi dugu noi euskeraz egitea, baizik eta ulertzea hori gure eskubide bat dela, eta bitartean urradura ari direla hizkuntza santu honen eta herri zahar honen hizkuntzaren eskubideekin. Beraz, ez dut maiteia, ez da girito dramatikoa. Maite dut ez, ertzainak espainolez egin behar dugula esatea, eta maiteko nuke hori inoiz bukatzea eta dagokionari, eta uste dut jaurlaritzan bat direla, horren inguruan ardura hartu beharko luketenak, hori egitea, ze pixkan nazkaduta jodeia. Bai. Eta hori izan da, Goiuriren maite dut, falta zego. Ez dakit orain nora botanik nire maite duta? Hain borobila izan da zurea? Igual abesti hon bat jartze baizut? Ui, jarri nahi dezuna. Nik ustea gustatuko zaizura. Tuvalu Vibes. Asko gustatu zaita besti hau. Anana hiferururi haue ahate uru Tahiti nui te whare auri tawa here ai nahi Tuvaluko musika jarri diazu eta Tuvalura joango nitzateke gustora asko, maiteko nuke. Bai, izta. Bai, Tuvalura joatea. Baina ez, nire maite duta da, azkeneko egun hauetan, bidaia txiki bat egin dut. Nik bakarrik.
neure buruarekin. Eta Baionara joan naiz. Eta izu. Haze egun zoragarriak, eta ze jatorra naizen. Kontuatu naiz, egin dut lanagatik eta, egokitu zait, noizbait bakarrik bideiatzea eta horrela, baino nik erabakita ez sekula ere aurretik egin gabe neukan horrelako bidairik. Eta orduan egin dut nik nire buruarekin eta Baionara jo naiz eta ze hiri zoragarria eta ze jende jatorra eta ni ze jatorra. Ni maite naiz, kontuatu naiz. Bai, bidai hontan. Oso ondo pasatu dut Goiurirekin. Poste naiz, izu? Bida. Bai, jatorra ze batzutan, ez pentsa, bai. Batzutan. Bueno, arratsaleko 4 eta 4 bigarren kafean gara, eta bai, bagoaz aurrera ez pentsa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Marea izugarri jeitsi da, joku zairen olatua, datorrelako. Itxas belarra txalupak, kostalde oso badago, joku zairen olatuaren zai. Kantuak flipatu bagintun bideoklipak are gehiago txunditu gaitu, bira produkzioak ekoiztetxeak eginako bideoa duela aste pare bat esango nuke, horrela data zehatzea ez dut oraintxe buruan kaleratu zuen Rafa Ruedak, eta aurretik foto zaharrak eta ies.alen bi singelen bideoklipak ikusi genituen, entzun ere bainoski, diskoaren beste bat kantu, eta joku zairen olatuaren bideoa ari zarete ikusten, streaming bitartez jarraitzen gaitu zuenok, eta baita entzuten ere noski irratian zareten horiek. Baina aitzakia besterik ez da, kontua da, Rafa Ruedaren Rueda, azken lan horrek, aurkitu duela, udazken honetan bere mugarritxoa eta berriz ere, bira berriari ikiteko moduan izango dela, ze disko atera bai, baina azken garaiak ez dira erosoenak izan, horrelako lan bat orkesteko. Eta hori egiteko, gero hainbat data ere aipatuko dizkizuegu, baina badira bi data oso berezi, bereziak izango diren bi kontzertuen bueltan, Bilboko Euskeria abesbatzarekin batera, urriaren 16an Mungiako Olalden eta hilaren 24an Donostiako Victoria Eugenia antzokian izango baita Rafa Rueda ondo inguratuta, abesbatza bakarrik ez du izango eta inguruan. Rafa Rueda, arratsaldeon eta ongito horri berriro bigarren kafera. Arratsaldeon zuei. Bueno, ez dakit ondo azaldu dugun, baina Rueda proiektu honek, azken lan honek, badu ez, berriz ere indar hartu eta, bira bati ekiteko intentzioa, bideoklip berriari ikusten ari gara, baduzu ez, urrengo data hauetan, udazken honetan, neurri batean, dagoeneko hilabete batzuk badituen, baina hor erdi pandemiaren giro hauetan ataskatu xamar izan den proiektu bat aurkezteko intentzio ez da. Bai, zuk esaten duzun moduan, bir jaiotze antzeko bat da, zuzeneko hauek orain aurkeztu behar ditugun bi hauek berez martxoaldean edo egitea geneukan asmoa, baina, karo, horren beste jendea bildu saiatu eta geunden egoeran ezinezkoa egin zitzaigun, eta inpas honen ostean, badirudi berriro ateak eta lehioak zabaltzen ari direla, eta badagoela tartea, bere momentuan egin ezin izan genuena orain bertan egiteko ez, eta gogotsu eta horixe udazken hontan zuzenekoei ekiteko prest, eta gainera hori zuk aipatutako bi data berezi hoiekin hasita ez, larunbat honetan urriaren 16an Mungian egingo dugu lehena, eta Victoria Eugenian 24an urrengo asteko igandean bigarrena,
abesbatzak lagunduta, oso proiektu berezia eta tamainaz ere handia, hortxe taula gainean batea zein bestera ia 30 pertsona bilduko garelako. Rafa, hor dira bi kontzertu, Mungiako Oladen izango dena, larun bat honetan, eta gero, Rafa agurtzen dugu momentuan, esango dizuegu, baina horregatuko dugu, bi sarrera bikoitz baditugula bigarren kafean zozkatzeko, Mungian izango den kontzertu horretarako, beraz, adi, ze gainera galdera erresa jarri dugu. Oso erresa. Bai, Rafa, bakarrik galdetuko dizugu, zuretzat erresa den ala ez. Ez eman erantzunik, zezuk ondo dakizu erantzuna. Goiuri zein da, entzuleari parte hartzeko egingo diogun galdera? Ba, ber, Rafak abesti batean dio autostopa egiten diedet alboko zuaitzei. Baino zuaitzei ez ezik, beste zerbaiti edo beste norbaiti ere egiten dio autostopa. Zeri, nori? Hori da galdera eta gainera ez dugu ausaz aukeratu, ze kantu hori ere bada kantu berezi bat, Rafaren ibilbidean horri batean, barne biltzen duena, edo atzera eta aurrera jartzen gaituena. Beraz hori galdera, baina gero helduko diogo zozketa horri, ze Rafak gaur lauterdietan klasea dozka, eta minutuak aprobetxatu behar ditugu, baliatu behar ditugu. Rafa, aipatu duzu 31 lagun, Urko Sangronizen zuzendaritzapean izango da euskeria abesbatzaren ahots hori, eta horrekin batera, zu izango zara ahots eta gitarran, Jaime Nieto, gainera bigarren kafean ere izan genuen hemen elektronika, basua eta teklatuekin, Koldo Uriarte ahots eta teklatuetan, eta Albaro Olaetxea bateria, perkusio eta elektronikan. Abesbatzan 25 bat abeslari, hau dena oholtzan. Eta, uste dut gainera oso aproposa dela abesbatza horrelako proiektu bat defenditzeko, ze esango nuke ruedan badagoela, ez? Ahotsak izan, tekstura elektronikoak izan, abesbatza bati esleitzeko moduko lan asko edo pista, kolore asko, ez da? Bai, diskoan ere abesbatza bereza entidade handiko instrumentua, eta hasiera batean ez genuen ere neurriz pasatzea, horren handia da daukan boterea errez jaten duela inguruan duen guztia, ez? Oso indarra handikoa da. Eta hortan batentu zibili ginen, diskoan behar zuen tamaina eta lekua eskainiz eta zuzenekorako berdin aritu gara. Naiz eta jende piloa bildu hau taula gainean, gure asmoa ez da ezer anpulosorik egitea, ez? Eta hortan eszenografiaren bitartez eta lan handia dago naturaltasunez eta diskoan entzun daiteken moduan zerbait hori ez oso oso tamaina handikoa edo handiegia begietatik sartzeko. Orduan horixe zaiatu gara, bai diskoko kantuekin eta beste kantu zahar batzuetarako egindako moldaketekin jokatzen, azken batean elektronikan erabiltzen dituen soinuak ere, soinuen jatorria organikoa da, izan daiteke ahotsa edo beste edozein instrumentu bat. Orduan azken batean egin duguna da, elektronikarekin egin duguna zeinan makinek kontrolatzen dituzten soinu horiek, orain organikotasunaren muinera jo, eta horixe gorputzak berak kontrolatzea, ez? Horixe handa gure helburua, eta egia esan egindako saioekin eta ikusi dugunagatik esango nuke lortu dugula. Urko Sangronizen, zuzendariaren lana izango da, horrelako instrumentu indartsu eta handi bat, kontrolatzea, ez, Rafa, ze badaude oso testura leunak, beste batzuk asko indartsuagoak, eta horke abesbatzaren dinamika guzti hori kontrolatzea bere ardura izango da, ez?
Bai, bera ibili, bera ez da taldeko zuzendaria, Bilboko Koral Elkarteko gazten korua da, euskeria eurek ere ohituta daude. Egin izan dituzte lanak ere, formazio elektrikoekin batera, eta egia esan alde horretatik oso eroso izan da, naiz eta euren esparro naturala ez izan, orain landuko duguna oso irekiak izan dira hasieratik edozein gauza probatzeko eta espektakulanek eskatzen zituen behar izan eta ere moldatzeko. Oso ondo landutako abesbatza da eta oso gustora diskoan ere oso pozik gelditu ginean eta ensaiuan ikusi dugunagatik ere itxura ederra du aste honetan abiatuko dugun proiektu honek. Larun batean Mungiako Olalden, datorren igandean berriz, hilaren 24an Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Eta esan da bezala, guk segituan esango dizuegu zer egin behar duzuen, bazozkatuko ditugun Mungiako kontzerturako, bi sarrera bikoitzoiek lortu ahal izateko. Baina, Rafa, dena ez da hemen amaituko, ze aipatu dugun bezalaxe, helburua bada ez, rueda lan berri hau aurrerantzean aurkezten jarraitzea, azaroaren 21 hori bain izango zarete, 24an Katakraretoan Iruñan, abenduaren 11an Araialdea Ekintzen Faktorian, Laudion, beraz, badira orain bat data, naiz eta uste dudan berriz ere, hemen egon zinenan eda ipatu zenigun, biko formatura itzuliko zareten, hortarako Jaime Nieto eta biok defendatuko duzuen diskoa, ezta? Bai, egunaren arabera formatua zuzenekorako oso moldagarria da. Orain, 30 pertsona egon gaitezten bezala, nik neuk bakarrik ere egin izan ditut alako gauza batzuk ere, eta moldagarritasun hori ere probesten dugu lokalaren arabera edo baldintzen arabera, eta horrela ibiliko gara, 3kotean, 4kotean, baliteke orain bi data hauetan ez erabiliko dugun formatu hori ere beste data batzuetan ere erabilizatea eta hortaz probesten gara. Lokala, baldintzen arabera, modu metera edo bestera, eta hola ere kantuei beste bizitza bat ematen zaie, formatuaren arabera ere kantzuak aldatzen dira eta hori da guk ere baliatzen duguna, ez? Iadaztu dugun zerbait horariara Arratsaldeko 8etan izango da urriaren 16an larunbata honetan, Olalde Aretoan izango den kontzertu hori, sarrerak salgai dira, esan da bezala guk ere baditu zozkatzeko moduan 2 sarrera eta segitan kontatuko dizuegu nola egingo duzuen hori, baina Rafa agurtu aurretik jendeari ez dakit deialditxo hori egingo diogu, uste dut azaldu dugula nolakoa izango den larun bateko eta datorren igandeko nolakoak izango diren kontzertu berezi hauek, baina ez dakit nola esango zenuke eraldatzen dela edo zer izango du berezia Ruedaren Rafa Ruedaren kontzertu hauetako bakoitzak. Berez, musika zuzenean daukan charma berezi hori, ez? Gainera honetan, hori instrumentu berezi hori hor daukagula, azken batean kontzertuek dira diskoen borobiltasuna diskoetan entzuten dugun hori borobiltzen dutena da gauzatzea hori kajatxo edo MP3 edo dana dalako baten dagoen hori gorpuztu egiten da eta beste dimentsio bat eta hori dauka zuzeneko musikak, ez eta guk pentsat hori eskaini nahi genuke mimo handiz, maitasuna handiarekin eta lan handia ere atzean duen emanaldi bat eskaintzea
eta hori publikoari helaraztea hori da gure asmoa, eta bueno, espero dugu, behintzat gerturatzen direnak guk bezain beste gozatzea. Rafa Rueda, zuek asko gozatzea espero dugu, entzuleak ziur gozatuko duela, kontzertu berezi hauetaz. Esan da bezala, larunbat honetan, Mungiako Olalden, arratsaldeko 8etan, sarrerak eskuragai dira aspaldi, eta oraindik batzuk geratzen dira, eta datorren igandean, Donostiako Victoria Eugenia Antzokian Euskeria Abes Batzarekin, Laukotean, Jaime Nieto, Koldo Uriarte eta Álvaro Olatxiak lagundute izango da Rafa Rueda lan hori aurkezten. Kakapila opa dizugu, Rafa, eta, bueno, oraindik lortuko dugu kontzertu horietako batera eskapatzea eta aurrez aurre guk ere zuek bezalaxe gozatzen saiatzea. Ongi etorriak izango zarete eta mila esker zuei Inigo eta konpainia eta nahi zuen. Eskerrik asko, Rafa, izan ondo. Aio. Agur. Bai, agur. Bai, da segituan esango dizuegu nola lor ditzakezuen zuen sarrerak egon lasai, baina entzun adi. Hortozik nabil asfaltuen gainetik, atsegina egiten zait, lurra sentitzearen sentsazio hori. Ez da bain zaila galdera, Juri? Ez da intzaia, errepikatuko dugu. Rafa Ruedak abesti batean dio, autostopa egiten diet alboko zuaitzei. Baina beste zerbaiti ere egiten die autostop. Zeri, edo nori? Zuen erantzuna bihal dezakezue, bai gure SMS-etik jarraitzen gaituzuenok, txatetik bertatik gure WhatsApp eta Telegram kanaletan ere bai, 688 zazpibi, 54 telefonoan eta noski, sare sozialen bitartez. Epa, hortxe esaten duta... Bueno, Erantzun bat, oraintxe. Bere buruari. Akaso metafora bat izan daiteke. Kontzeptu interesgarria da, zure buruari autostopa egitea. Wow, oso ona. Baina ez da gure erantzuna. Hori, Instagrametik gure storietan topa dezakezue, hortxe daukago publikazio batean ere storietarako bidea, eta, bueno, aste honetan zehar, ostiralean bertan esango dizuegun norden garailea, larun batean Mungien izango den Olalde Aretoko kontzertu berezi hortarako. Arratsaleko 8etan izango da. Oso planona da. Planazo bada. Kafesnea ingo shoa izatearen arrazoia. Adi. Iepa! Eri ere. Horixe, egunero eta gaur bertan ere hartuko dugu beste tartetxoa, zuei honekin insistitzeko asmatzaile guztien artean, ze oso erresa jarri dugu, aurreko astean Iker Laurobaren kantu asmatzen izerdiak botatzen dituzten denek, baina hau asmatzen oso erresa da, Zerri egiten dio Rafa Ruedak autoestopa zuaitzez gain. Noski. Autoestopa egiten diet bideko zuaitzei, eta horte gero... Eta mesez ez erantzun zuaitzei, ze hori ja esan dugu. Hori da. Eta bere buruari erantzun duzue, asko gustatu zaigu. Bai, baina ez da erantzun zuzena. Asmatzailerik ez palego, ontzat emango nuken hori. Ze asko gustatu zaigu. Asko gustatu zaigu. Baina asmatzaileak egongo dira zoritxarrez, zuretzat entzule, baina... Eta entzule horrek jarraitu dezake. Jarrai dezakezue saiatzen. Hori ere egia da. Asmatzaile guztien artean, 2 sarrera bikoitz, zozkatuko ditugu, Zart kolektiboaren eskutik, hori ere esan beharra daukagu, eurek eskenitako sarrera bikoitzoiek ditugula zuentzat. Eta segituan Iker Laurobarekin gara, ez bentsa?
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Norbaitek asmatu dagoeneko... Lasai doni bane, lasai bekabare, zuri begira nago parez pare. Lasai doni bane. Kontatu dizuegu, bai, Rafa Ruedak izango dituela bi hitzordu eta aritu gara arekin, baina, bueno, hitzordu horietako bat Victoria Eugenian izango du, eta Victoria Eugenia antzokia aipatzerakoan guri badatorkigu gogora. Gaur duela astebete gertatutako kontzertu, bertatik egindako irratsaio berezia, eta protagonista urteak berrituta datorkigu gainera. Urtaroen sortzaileak urtaro guzti buelta eman dieta. Iker Lauroba, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, zorionak bide batez, Bai, eskerrik asko. Pero, bai. Bai, ez, zorionak arrazoi askorengatik, bueno, kontzertuarengatik, atzo 30 urteen txampa hori pixkat amaitzen ari zarela ikusi zenulako, eta, bueno, horregatik ere zorionak. Vale. Victoria Eugeniako gatik nahiago ditut. Ilusio gehiago egiten diate, baina, vale, eskerrik asko. Aizu, bueno, aurrekoan esan genizun, Zoaz azkar hori biliginen presakap, soinu probak, bueno, zoragarri izan zen, egun ura, baina aipatu genuen, egun batzuk pasata, ajeari buruz aritzeko tartetxo hartu bargen. Eta ez dakit, zenolako ajea utzi dizun Victoria Eugeniako, bueno, 4 urtaroen kontzertu haundi eta berezi horrek? Aje izugarria, zeren dut azken 2 hilabeteetan edo, egun hori besterik ez neukala buruan, orduan, behin egun hori garatzen denean, eta gauza ondo atera denean, izugarrizko otu da existentzialak sortu zen nire buru farroan, orain, zer egin, solako kontzertu baten ostean, zakit nola esan, baina igual, agian mereziko luke, izatea amaierako puntu hori, eta horreztea dana, zer nahi polita izan zen, gero hortik aurrera egitako guztiek, zentzu pizka galtzen dute, berriz hartzen zaren arte martxan, ni badakit ez dala gure tamalez, ez dala gure eszenatoki naturala esatezagun, gustatuko litzei dake, arriagan ere egitea zeko zerbait, edo beste gauzien lekuak egitea lako zerbait, baina badakit momentu puntual bat izan zela, jendeak ere hori irakurri zuen, egon pidatuarekin, eta jendeak ikusi zuen zerbait egun berezi bat zela, eta guk ere irakurketa berdina egin genuen, eta hori balitz bezala egin genuen, erdun. Kostatzen egitzei bueltan batea, eta pentsatzea hemendik aurrera ere, proiektuak baduela jarripena, eta zenean badugula repertorio txukun bat, kontzertuak eskaintzen jarriteko, baina izan dela pizkat, hola, bueltan batea kostatzen zaitela, ikuste, astebete edo, eta oraindik banabil horrekin buruan, Baina ez da amaierako kontzertua izan, ze ez dizu guzten, Iker? Kontzertuak eskaintzen jarritu behar dezu. Bai, eta jarraitu nahi dut. Gauza da, betiko burrukan sartzen garela berriz, nolako kontzertu bat eman eta gero, nahi dugu, baldintza honetan kontzertuak eskaini, leku hortarako egokiak diren, soinu aldetik egokia diren lekuetan kontzertuak eskaini, baina ez da erresa, bilatzea leku horiek, zaila egiten zait, bilatu alizatea lako lekuak, da, beti hasik izan duan burroka bat, nahi ditu dela kontzertuak eskaini, baina askotan zaila egiten zaigu kontzertu horiek eskaintzeko lekuak bilatzea. Iker, hemen neketik ere bada, zure hausnarketa honetan. Uste dut kontestuan jarri behar dugula guztia, 4 urtaroak, azaroa, bebarkatu azaroa, udazkena, negua, urtarrila eta udara. Urtarrila? Oi, ama! Usted dislexikoa izela. Ai, ama. Nasten ditut hilabeteak eta urtaroak, oraintxe konturatu naiz. Udaberria eta udara. Udaberria, bai. Ai, ama. Que heavy, nitzarik ez konturatu ontaz. Hau da, astiro, bezala? Iker, badakizu. Esan aldizut hau.
Kontatu aldiz, ez dugu itzein. Lehenguan kontzertuan Iker Laurobak azaldu zuen, bazuela, horako astiro hitzarekin hemisferio aldaketa bat bere garunean, eta izarok esaten zionen astiroago, berak azkarrago jotzen zuela, horrela interiorizatu zuelako hitza. Sinistu gehiazu Iker bizitza guztian horixe pasa izan zaidala, eta momentu hartan ikaragarrizko empatia eta ulermena sentitu nuela, esan, oiba, Ikerri ere, bai. Badakizu jende pila batek esan dira berdina. Benetan? Pentsatzen nuen, bakarren itzela, bai. Ja ustez, zarela, kontzertu horren ostean, igual, bosgarren ostean pertsona esaten dira, berak ere ustez duela, astiro, zala azkar. Eta denak akaso gipuzkoarrak. Bai, hori da, bai, kasualidad izan gipuzkoarrak. Baina, bai, pasaztegan, kontzertuan, nahaztu nintzen, nahazmenaren barruan, nahaztu nintzen ere, bai. Zeren nik, zana azaldu nuen, eta besti bat egin nuen, eta horregatik, eta nire amaiera esaldia izan zen, eta horregatik badakit astiro azkar dela. Eta horrela bukatu nuen, eta besti hazi gerun. Eta jendea, zeon egin dezun bukaerako humore girori, eta ez humore girori. Denok txistetzat harrapatu genuen, bai? Bai, ez izan, berez, aztu nintzen, nazmenaren marruan, nazketa bat izan zen. Bueno, banoa galderara berriro. Bai. Ufa, hau presioa. Udazkena, negua, udaberria eta uda. Oso tarte laburrean iritsi direla. Sormen aldetik ere ez dakit, zukutu duzula burua, badakit kantuak erraxe egiten dituzula, baina kantoia gero jantzi egin behar dira, grabatu egin behar dira, disko bate kaleratzeak atzean daukan lanpilarekin, kontzertu honek suposatu dizun estres eta ez dakit lan guztiarekin. Akaso aje horretan ere badago ez Iker, urtaroen prozesu honen amaieraren ikaragarrezko nekea? Bai, eta batzutan gertatzen da, zolako oso lanpetuta zabiltzanean, batean lan hori amaitzen duzu edo, eta gaixotu egiten zara, o zure gorputzak batean hartzen du zerbaiten amaiera bezala, eta horre etortzen dira, ez neke guztiak, eta igual bitartean sentitzen ez dituzunak, ez? Eta alde horretatik ere badu pixkat horretatik, ez? Egia esan, komposizio aldetik, nahiko errez egin ditut klaudiskak, baina zuk diozun bezala ere horratzean dagoen, gero nasketak, diskoak kaleratu, elkarrizketak, bideoklipak, kontzertuak, ez azkenean disko baten atzetik gauza gehiago daude, eta bakarrik disko bat grabatzea eta kaleratu tatori, baizik eta horratzean gauza gehiago daude, oso gustora egin dituenak, baina bai pizkat sentitzen naizela, zuk esan duzu bezala, zukututa, azkenean de hecho badazkat kanta gehiago buruan, eta badazkat aukera gehiago, bai pentsatu etela, bai dala momentua, eten agitxo bat egiteko bintzat komposizio aldetik. Zeru tolesgarriarekin abiatu zenuen Iker Laurobaren bakarkako proiektu hau, 2015an izan zen hori, hor hartu zenuen arnaz pixka bat, baina nire gotorlekutik 2017an kaleratu zenuen, 18an udazkena, 19an negua, 2020an udaberria, eta duela oso gutxi 2021an uda. 5 disko 5 urtetan eta diskoak 10 kantu dituzten horietakoak, edo 11-12 kantu dituzten horietakoak, ze nire gotorlekutik 14 zituen, hor lan asko dago, eta diozun bezala orain atxeden hartzea, Iker Laurobaren kodigoetan zer da? 2 urte barru ateratzea horrengo diskoa, Iker? Horrelako zerbait, ez dakit zer egin dudan, ez dakit gaur, bai, jarraitzen du, nik uste Euskal Herrian neko herri solidarioa garela alde horretatik, eta jendea jarraitzen duela diskoak erosten, behintzat artista laguntzeko bada ere, askotan niri bat baino gehiago etorri zen, ez dakate disko reproduktorik, baina disko bat erosiko ditut, zure lana baloratzen du dalako. Eta hemen, orain dit pizkat zentzua izatek jarraitzen du diskoak kaleratzearen asuntorrek, baina ez dakit, gaur egun ere formula berriak daude, azkenean ez disko batetan bildu batuta egon behar izatea kanta sorta bakoitza, baizik eta kanta solteak eratera ditezke, bere inbidiarekin, edo ez dakit, gauza desberdin asko dindaitez, horren inguruan. Ez dakit, ez planteatu horrein dik zer egingo duan, agian mendik urte betera kanta bat kaleratzea eta grabatzea otutzen zait, ez dakit. Hori dik ez zer planeatu horren inguruan, ez? Bakitzen gauza bakarra da, azkenean 6 diskoietan, ez kagula 70 markanta, eta badaudela hor repertorio txukun bat egiteko kanta nahiko.
Eta repertori gozatu genuena, joan den asteazkenean, Victoria Eugenian, repertori horren lagin bat, antolatu zenuten urtaroka, naiz eta lizentzia hartu zenuten, diskoaren izenburuak markatzen duen urtaroarekin zehatz-mehatzez lotzeko eta kantu batzuk gaur egun beste urtaro batean kokatzeko eta bar, baina 4 urtarotan antolatu zenuen kontzertua Iker, eta uste dut urtea ere azkar pasazitzaizula zuri Victoria Eugeniako holtzan, guri azkar pasazitzaigun, baina nik sufritzen nuen esan ez, Ikerrek nahiko du kontzertu gozatu eta eriko zaio pasatzen konturatzerako azkeneko urtaroan egongo da. Bai, alaxe izan zen. Gainera oso dinamikoa izan zen alde horretatik ez, eta konbiatoen sartu irutenak, eta azkenean gauza asko gertatzen ziren eszenatokian, eta bai momentu batzuetan saiatzen bizela nire buruari kontzientziarazten, esan ez, behitu nintza den, abesten, bizi benetan disfrutatu momentu hontaz, eta disfrutatu zera egin gertatzen hemen, baina nire esan konturatzerako ere, kontzertu erdian ginen, eta hortik bukera arte, bai, nahiko azkar pasatzen dena. Aste hau bezala, dagoeneko aste bat pasada kontzertutik, eta azkar pasada. Eta bizitza bezala, hola da ere bai. Zer oroitzapenekin, zea, ozaporerekin geratzen zeikero, zer banduko zenuke, segiratu zaizu kontzertutik, esateko, venga, hau izan zan pixkatela guztieri zentzu eman ziona, edo akaso orokorrean neutralago gozatu zenuen, ez da egite? Bai, nik ez nuke esango, ez nuke azmarratuko zerbait bereziki beste gauzen gainetik, zeren gauza asko, alde batetik lauren prestutasuna, kontzertuan parte hartzeko, bakoitzak eman zion ikutu berezi hori kanta bakoitzari, dana izan zen. Ez nuke zerbait azmarratuko zen, oso niri dagokian ez oso egun borobila izan zen, alde guztietatik, ez? Jende lagun asko zineten bertan ere bai, jende ezagun asko, gero ondoren emandako mezu guztiak, ezakit, gara ez lagun batek ere biali eta huri bat oraindik, batzuko zorionez, nire urte betetzean aitzakian, eta esan nik kontzertuan egon zala, eta espaldi zura diskutatzen nola kontzertu baten, eta eskerrik asko, eta nire olako batekin gelditzen naiz, romantiko egia naiz gozo egita, baina bai entzulen o bertan egon zirenen mezuek, ezakit, benetan, bizitza ematen diate, musika egiten jarraitzeko. Lasai, Iker, romantiko egia kontzeptua ez da existitzen. Eta oso relatiboa da. Eta, erromantizismoaren giro horretan, uste guk ere pixkate oreka alde batera eramaten degula, eta bagea lola zea xamarrak orduan zula, sai. Hemen, bigarren kafean ulermen osoa zure romantizismoari. Aizu Iker, aurrekoan kontzertuaren ostean gertatutako dendenak ez ditugu kontatuko, anibili ginen, baina Urbil Artola eta Andoni Etxebesterekin hizketan pixkat, eta esaten zuen, hain ez dakit, Ikerrek ze izango duen buruan, set lista mantenduko dugun, Victoria Eugeniakoa, edo aldatuko ote dugun, ze bada kontzertu bat hor, mendik aste pare batera, urriaren 29 itziaren izango zarete, hori ere erabaki alduzu, ze orain arteko Iker Lauroba eta Hortaroaken bide horretan, bazenuten setlist bat, Victoria Eugeniakoa desberdina izan da, pentsatu alduzu honen inguruan, edo ez dakit, esango zizuen, akaso olatutxoa aprobetxatu behar dela, eta Victoria Eugeniako emanaldi berezi horren formato hori pixkat saltzen saiatu, edo horrelako zerbait? Bai, nik uste hortik joango dela asuntoa, ez? Genean prestatu genuen, ensaio batzuk egin genetuen kontzertu set list hori prestatzeko, ez? Eta badu, urtaroetan banatuta ere, baduelako erakarpen moduko bat, ez? Horrek, ez? Banaketa horrek. Eta behin prestatuta nik uste hortik joango dela, agian abestiren bat beste aldatuko dugu, gonbidatuen arabera batzuk hobeto zegozkien kantak aukeratzen zietu ginen, agian horietakoren bat beste aldatu dezakegu, baina nik uste hortik joango dela. Repertorioan berdinez bada oso antzekoa bai dintzat. Karrikak zeharkatzen gardun idin bera euritan oinez. Neguko arropetan desiraz betetako. Kantu honekin amaitu zen Victoria Eugeniako kontzertu bereziura, eta hemendik aurrera ere Ikerrek dion bezala,
formatu honi eta urtaroen kontakizun honi helduta izango dira kontzertuak harrituko gintuzke kantu hau zeldistetik aldat daitezken horietako bat izatea. Ze Iker, haze amaiera, antzoki guztia kantuan, txalotan, momentu batzutan Joni Kamatxoren eskutik iaia aflamenkatzen bukatu genuen. Pentsatzen dut, mugikorretik bada ere, ze badakigu horre gero galdetuko dizut, ikusentzunezkoagatik, baina mugikorretik bada ere, bideo hori helaraziko zizuela eta ikusiko zenula pin baino gehiago, ez? Antzokia kantuan zuekin agurtzen ari zinatela. Bai, eta beretan direla, jako bihotzean gelditzen diren perla horietako batzuk, ez? Beretako momentu hori izan zen, benetan unkigarria, ez? Guztia, Bitore Jone guztia gurekin batera besten, hainbeste gonbidaturekin, tanak zinatoki gainean, besten, bai, baina momentu bat, betirako gordeko etena. Eta ikusentzunezkoari dagokionez, han kamara asko ikusi egin dituen, Roman eta konpainia ibili ziren, badakite kontzertua pistetan grabatu eta ondoren horren nahasketa eta txokuntzelana egingo duzuela. Helburu zehatzik bada, hortik ez dakit, zuzeneko DVD bat ateratzeko, edo besterik gabe gordena izen nuen oraindik ez duzu erabaki ze pasako den horrekin guztiarekin. Kasualidadea, oraintzen enbilen pistak ordenatzen eta horrentxe jarri berretzen, zizaiek entzutera, ea txugun galtzera batu diren, batzetan oso desberdin izaten da, zuzeneko soinua, eta gero, pistetara bideratuta dagoena, ea kalidade honen hartuen, ea batuz ondo banatuta dagoen, baina nik uste, behin hori ikusita eta bideo ikusita, era txukun batean baldin badago, pentsatuko dugu. Printzipioz ez dugu inongo beste asmorekin egin, gehiena izan zen, momentua betirako gordetzearena, nahi genuen, era txukun batean momentu hori gure bihotzetan ez, bakarrik ez bihotzetan, baizik eta era visual eta audiovisual batean gordetzea. Orduan, hortik aurrera, suposatzen dut kalidade honean gelditzen baldin bada eta dena ondo baldin badoa, eta gian zatika banatu eta YouTubera igo, edo kontzertu osoa YouTubera igo, ikusko dut agar. Baina, prinsipioz, lehenengo pausua da, eta ondo grabat izana eta ondo gelditzea. Hor badira bi gauza Iker batetik dana teknikoki ondo grabatu izana, alegia ez egotea zarata arrarorik edo ez dakit horrelako ezustekorik, eta beste bat entzun eta interpretazioarekin gustora geratzea. Ze hori ere bada ez, kontzertuan sentsazio bat izan eta gero igual entzuterakoan beste bat. Kanpotik entzun da beti ere erresagoa da hori antzematea, eta nire sentsazioa da groove aldetik, ez dakit, sortu zen giro aldetik, jotzeko modua interpretazioarekin gustora geratuko zinetela eta geratzen ariko zarela pista hauek entzun da, ez? Kontzertua bazi joan, goxo eta lehun, ez da? Bai, eta gero seguru entzun da, neko perfekzionista nahi aldertatik eta beti akatsak entzuten zure buruaren baina askotan olako gauzetan kontutan hartu hartzen da zuzeneko batela. Egia dere oso desberdin bizitzen dela normalean, eta berdin apertan bizitzea, edo gero ja bideo bat igota ikusita, entzutea, desberdin entzuten da batzutan, baina orokorrea gure situazioa nahiko nahi izan zen, oso nahi izan zen. Oso gustora geltu ginen eskainitako kontzertuarekin, beraz, ez dut uste orain audioak entzun eta olako sustorik hartuko dugunik bentzat. Ondo da, Iker Lauroba, agurtu egingo zaitugu, esan da bezala urriaren 29an itziarren izango zarete, baina espero dugu datozen asteetan ere, kontzertu horren ajea ez izatea soil-soilean emozionala, eta bertan egon ginen ona, baizik eta bestelako ondoriak ere izatea, eta zuk diozun bezala, naturalagoa behar luken, eta kaso hain naturala etzai zuen horrelako antzokitan eta horrelako lekuetan ere, formatu hortako kontzertu gehiago ikusteko aukera izatea. Hainbat jendek esan digu, haizu, Bilbon noiz egiten duten, zenik izin izan nuen joan, eta, ea horrelakorik gertatzen den, eta pospozik kontatuko dugu. Bale, ea gian. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko Iker, izan ondo. Aio. Bale, aio. Horrela xibili ginen kantuan, lara. Baina musukoakin, Bai, baina kantuan.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Pour la nostalgie à retrouver de vieilles cartes postales où le ciel est toujours bleu, l'arbre toujours vert, la mer étale. Sans doute, on ne les met dans l'album que pour les photographies. Je suis seul à savoir ce que l'écriture au dos signifie. Les diminutifs, les phrases... Yves Montand hil zen egunean, Frantziako irrati guztietan Je me souvins abestia jarri zuten. Kantaren lehen esaldia aproposa zen abeslariari omenaldia egiteko. Bidaia bikaina egin dugu elkarrekin. Bidaia hura Montsumano terren abiatu zen 1921 urriaren 13 Benito Mussolini boterera iritsi baino urtebete lehenago. Iturri batzuen arabera, gurasoak Giuseppina eta Giovanni nekazariak ziren, besteen arabera Giovanni igeltxeroa zen. Agian bertsio guztiak dira egia, dakiguna da faxismoari ihes eginez Frantziara joan zirela bizitzera Yves gazteak 4 urte zituenean. Je me souviens de jours où rien d'important ne s'était produit, un café dans le bois. Garai hartan Yves etzen Yves, edo tira, izaeraz bai baina izenez ez. Orduan Ivo Libi zuen izena. Ibok Marseilan eman zuen haurtzaroa. 11 urte zituela eskola utzi eta lanean hasi zen, ofizioz ofizio salto egiten. Etxeko leiotik ama koiu egiten zion bazkal orduan etxera itzultzedin. Ivo monta! Eta hortik Montand ez izena. Ivo Libi Yves Montand bilakatu zen eta Marseillako tabernetan abesten hasi zen. Bigarren mundu gerra amaitu arte ordea, ez zuen eszenatoki handi batera salto egiteko aukera izan. Baina zen nolako saltoa Parisera joan baitzen, abeslari gisa lan egitera, han Edith Piaf ezagutu zuen Moulin Rouge-en. Un chagrin à n'en plus finir. Tu me dis là, suffit que tu viennes. Mama Piafek abestiaren izar bihurtzen lagundu zuen eta gerora berak eskaini zion zineman lan egiteko lehenengo aukera. 1956an Marcel Carnék Le Port de la Nuit filmean antzezteko kontratatu zuen. Baina bere lehen film garrantzitsua 1952an iritsi zitzaion, El salario del miedo izenekoa. Henry George Clouseautek zuzendutakoa. 1950ko hamarkadaren amaieran Amerikako Estatu Batuetara joan zen, eta George Cukorrek El multimillonario filmerako kontratatu zuen, Marilyn Monroe aktorearekin batera. Bertan ezagutu eta maitemindu egin ziren. Mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Baina Yves Montanek aktore gisa nahiago zituen film politikoa Konstantin Kosagavasen zeta 1968an edota Levo 1969an adibidez. Izan ere, Yves Montan Frantziako alderdi komunistako kide izan zen 50 hamarkadaren amaiera arte. Che mi sento di morir e si io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e si io muoio da partigiano. Ez dakigu zer gertatu zitzaion, baina komunismoaren aurkako ekintzaile bilakatu zen gero. Israelgo estatuaren mireslea, mendebaldeak Iraken esku hartzearen aldekoa, Frantziako Errepublikako presidentetzarako hautagaitzara aurkeztea ere pentsatu zuen, musika utzi zuenean. Baina politikan sartu ordez antzezten jarraitu zuen, eskerrak 1981an film bat grabatzen ari zela, bihotzekoak jota hil egin zen. Ingoroko suhiltzaileek berehala eraman zuten ospitalera eta hitz batzuk esateko aukera izan zuen. Behintzat, oso ondo bizi izan naiz. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Eta Sous le ciel de Paris kantu honekin, bagoaz aurrera segituan Jon Moma izango dugu hemen gurean estudioa. Bagoaz Parisera pentsatzen hon samartzen nuela. Bueno, igual Jon Momarekin bukatu eta geroak. Oso ondo.
Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame. Oui, mais à Paname, tout peut arriver. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Mais le ciel de Paris a son secret pour lui. Depuis 20 siècles, il était pris de notre île Saint-Louis. Quand elle lui sourit, il met son habit bleu. Quand il pleut sur Paris, c'est qu'il est malheureux. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait gronder sur nous son tonnerre éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. Pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esan zer duten nire letra eta melodiek zure arreta lortzeko. Sortu diren kantuen eta sortuko diren artean nire aukeratzeko. Inoiz ez banaiz gai izan, iparaizeak dakarren mezuzar hori dezifratzeko. Inoiz ez banaiz gai izan, unibertsoak dituen zazpi ertzoiak dolesteko. Nire abestietan Duela urtebete kaleratu zuen La Noche Más Corta. Urtea amaitu horretik, Universos Dispares eta udaberrirako iritsi zen Nire Bazterra. Ordurako diskoa onduta eta osatuta zuen Jon Momak, baina uda heldu arte itxaron behar izan genuen beste 5 kantu haiek ezagutzeko. Tartean, entzuten ari garen iraungo dute hau. Claudi Arimanirekin grabatu du Bartzelonan autokoizpen den lana. Urtaroak dira presente eta bereziki naturaren elementuak. Ura, sua, haizea, lurra, ardatz hartuta ondu baititu bina kantu. Eta bere diskoan, gaur eskuan ekarri duen disko horretan, argi nabari da, liburuxka osatzen duten, 4 letra daramaten horri hoiek hartzerakoan. Garbi ikus daiteke, zeinek egiten duen bat, naturaren elementu bakoitzarekin. Elementuekin batera latitudeak ere aldatzen direla dirudi, eta bere lehen instrumentua den trompeta agertzen da kantu orotan, mantra bat bailitzan, trompeta bikoiztuak, akordeoiak, mugaldeko koloreak, gitarra akustikoen riffak, eta hauek sortutako giro ritmikoak, eta noski giro horietan eroso sentitzen den musikari taldea. Universos diskoari buruz
aritu eta hainbat kantu akustikoan defendatzera hurbildu da gure laborategira Jon Moma Ermuarra, naiz eta munduko txoko askotan ibilita aperri ere ez dakit galdu xamar ez ote duen. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Jon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, Ermuarra, zarela esango dugu. Bai. Osea, lekuren baten kokatu behar banaz, Ermuan esango du, bai. Zetartean ibili zara Irlandan, Amerikako estatu batutan, Brasilen, Valladoliden azken urteetan, dexente. Urte askotan, bai. Aberri erdian handuzu dagoeneko. Ja, haun jargi dakat, gutxuera bera, bi urte erabaki nun finkatu behar nintzen, edo sustraiak bota behar banitun, Euskal Herria zala eta amenago berriro. Diskonek badu, sustraiak botatze bidean dabilen pertsona baten kontuetatik? Bai, asko zango nuke. Bilakaera hortan, urte askotan egonaz bilakaera hortan, eta zango nuke baiet gauza hoiei buruz hitzaiten dau nire eskuak, bai. Eta horregatik dia bi hizkuntzetan, hizkuntza baten ideia batzuk bakarrik hizkuntza baten espresatu daitezke, ez? Eta beste hizkuntza baten ez horregatik biak erabiltzen ditut, bai. Aipatu dute hainbat latitudere agertzen direla disko honetan. Uste dute maiatzean hitzein genuelean ere, maiatze ekainean singela aurkeztu berri zenuen aipatu genizula, ez? Baduela zerbait mugaldekotik, baduela zerbait trompeta hoiekin beste latitude eta beste koloretatik, eta uste dut ritmikoki ere hori diskoan agertzen dela, ez? Bai, ni trompetista moduan talde askotan jo izan dut, bai, txikitatik ikasi neban trompeta, eta esnekin hain polivalentia zan instrumentua zala, ez? Txikitan aukeratu nunean, nahi gabe, ez dakit zer egin sostan hori aukeratzea, instrumentu hori aukeratzea, eta konturatu naz, bizitza osuan, ez dakit zelan esan, baina musika estilo askokin bat egiten dula. Adibidez, mariatxiki trompeta jotzen, jo izan dute mariatxi taldetan, jazz taldetan, rock taldetan, ska taldetan, eta horrek bai, nire musika egiterakoan influentzia handia euki da bai. Politia da ez, deskubrimendu hori niri, abestion hasieran entzuten den instrumentu batekin, gertatu zitzaidan akordioarekin, ikasi Euskal Herrian oso folklore giroan, edo klasikoan, lehiaketa girotan, estudioak eta bestelakoak, eta konturatzen zaren arte, harmonian modernoaren bidez edo, edo zein estilotan, folkean, rockean, popean, txertatu daitekela, eta konturatzen zarenean, ze klik egiten duen buruak instrumentu horrekiko, ez? Goratzen az txikitan, amamak esaten sostan zu, trikitixa, Amama esala, trikitixa. Eta ni buruan ekan txikitatik, argin ekan instrumentu hori aukeratuko nula. Eta ze pasau zen, nire herriko musika eskolan egiten dabe, umiak egiten dabe urte osuan instrumento bat probatu hilabete bakoitzian, ez? Holan, probatzen dituzu bateron bat eta aukeratu dezakezu. Horki askotan, ematen dizute instrumentu bat eta horrekin egon bizarre bizitza osuan. Eta gogoratzen az, trompetako irakasliak entzebala hain ondo, ni esan eban, trikitez azten nahi, trompetan edo. Eta, klaro, eta gero horrek, erabaki horiek influenzia ikarragarria dakate zure bizitzan. Imaginatu, ez dakit, Valladoliden trikitizakien. Igual ez nintzen gaur egun musikari esango, ez dakit. Ai, amonak ze disgustoa. Ez, gero trompeta berak ere oparitu sostan, bera, olentzero beran itxian, baina gaur egun hondiok erabiltzen dut trompeta hori, eta, hori, kristona guztan jata, bai. Beraz, amama trikitilaria zen? Bai, eta bezalaria, bai, inkurontakoa zan gainera, gero ermura juntzan bizitzera, baina, bai. Trompetaren eragin horrekin jarraituz, estetikoki ere badautu bat, ez? Trompeta asko bikoiztuta daude, hau ez da oso friki ez goiuri edo bai? Ni pentsatzen nintzen izkuntza. Trompeta bikoiztuak edo esaten diegu, bi melodia batera egiten dituzten trompetei. Eta hori, mariatxi giroan nahiko ohikoa da, baina mugaldeko rock eta mugalde esaten dudanean Mexiko estatu batuak giro hortako folk rock giro guztioetan ere nahiko ohikoa da, esango nuke, badela adirazgarri estetiko batez, eta horrelako asko daude trompetak bikoiztuta eta kolore horietara daramatzatenak diskoa batzutan, ez? Bai, jende asko izan dozta hori, ni egin ebanean
igual ez nintzen oso konsiente, baino jende asko diskoa entzuterakoan esan dozta. Eta ni uste dut bebai, egia dela, eta segertatzen da, oso ondo geratzen da, eta diskoan oso ondo geratzen da, baino gero zuzenian defenditzerakoan, o diskoa defenditzerakoan, ez dazkazu hain beste trompeta, ez dauzan beste melodia, eta orduan egokitu behar izan dut zuzenian ondo egiteko, ondo egin alizateko. 8 kantu gozatzen dute diskoa, erabaki zenuen banan-bana 3 aurkeztea lehenago, eta gero beste botak iritsi dira, uda honetan iritsi ziren duela hilabete gutxi batzuk. Nolako izan da prozesu hori? Kantuak bazenituen dagoeneko uste dut denak grabatuta, eta pixkanaka erakusten joan zinen, edo erakusten zindua zenean joan da diskoa amaitzen? Ez, ikusi, pandemia heldu zanean, esan eban, zorri baitein bihot ditudan abesti guzti horiekin, ez? Eta probatzeko, ni askotan grabatu izan dut beste taldeekin eta musikari moduan, baina nire proiektua ez. Eta esan, probatuko eta zelan di juan hau, zelan geratzen dian, estudiotik pasatzerakuan, ez? Abesti hauek daskat, gitarrakin defendatzen dituen, abesten dituen etxian, baina, karo, gero, estudiotik pasatzerakuan egin behar dituzu arreglo guztia, pentsatu behar duzu guztia. Eta, 3 ditun, hasteko, eta sentazioa izan zen, kristonako, geratu nintzen oso posik emaitzakin, eta orduan, gero erabakin nun beste guztiak eitia eta disko bat osatzia. Ni lehenengo 3 horiek, aipatu dituzun 3 horiek atera nitunean, ez nekin disko bat aterako nula. Eta gero konturatu nintzen, abesti guztiek elementu iburuz egiten dutela, naturarekin zer ikusia dakatela, eta, baju nintzen, ideiak apur bat batzen, eta ja diskoa osatu nun. Baina 3 horiek ateren nitunean, ez nekin disko baten parte izango ziala, abesti horiek. Tarde oscureció la noche de los rituales tan escueta y tan intensa que pronto se te olvida que después de cada noche. Beraz, La Noche Maskorta honek atera zuen lehenengoak zabaldu zuen neurri batean bidea, gaur egun Universos disko ontarako, edo honek Universos Dispares eta Nire Bazterra 3 kantu horiek izan ziren neurri batean, dena bideratu zutenak. Bai, uste dut, Universos Dispares izan zala lehenengoa. Lehenengoa urrian. Bai, eta La Noche Maskorta benduan orduan. Bai, baina ja grabatuta zuden guztiak. 3 zuden grabatuta. 3 grabatuta. Eta junintzen apurka soldatzen esan dozu moduan. Baina esnekin gero hori disko baten parte izango ziala. Eta, Universos da, ni esnekin, gero kristonako arrakasta izan dago abesti horrek, batzutan ez dakizu. Eta gehien gustatzen ezun abestia gero, jendia da, igual ez da gehien gustatzen zaiena, ez dakit. Universos izan zen lehenengua, jendia asko gustatu zaion, eta gero Universos Dispares da bestia, eta ja Universos dana batzen dulako, unibertso batean, dano gauz unibertso baten, dano gara unibertso ezberdinak, baino aldi berean bat egiten dugu, ez? Dano artian da horretik hortik juntzan historia, bai. Yo soy de un lugar muy lejano. Tu carácter cercano fue el que hizo que me quedara a tu lado. Eta beraz tematikoki ere bidean joan zinen guztiari zentzua hartzen. Naturako elementuen ez dakit, ardatz izate hori ere hasieratik etzen nuen, bain garbi buruan, eta gertatu da. Konturatu naz, abestiak egin da, gero. Jende asko esaten zuztan, baino beti itzaiten oso naturari buruz, edo elementui buruz, eta konturatu nintzen oso presenta dagozela nire abesti guztitan. Gaur egun behar kostatzen zait hortik kanpo komposatzea beba, idazterakuan hortik poetikoki uste dut oso ondo geratzen dela, eta errazaiten zait gauzak espresatzea horren bitartez. Orduan, nola jendeak esan ostan, konturatu nintzen, eta esan eban, ostra, bagia da, abesti guztietan agertzen dira elementuak, edo gauzak espresatzeko elementuak, edo natura erabiltzen dut. Eta apurka jo nintzen hortaz konturatzen, eta horrek egin zuen, horrek eman zotan zentzua guztiai. Guztiari zentzua
hartzen jarraituko dugu, eta joango gara Universos disko hau pixkana aletzen, baina dagoeneko elkarrizketa akustiko hauen lehenengo kantu entzuteko ordua ere iristen ari zaigu. Esan digu Jonek zein joko dituen, baina ez dakit ordenean esan dizkigun, beraz, zein izango da entzungo dugun lehena, Jon? Gustatuko litzake, azken, komposatu duten azkenengo abestia hemen probatzia, berzelan, bai, eta, ez dago diskoan barruan, eta gustatuko litzake probatzia, bai. Hori izango da beraz lehena, bai, kaio batek. Bai, kantua ulertzeko zerbait esan nahi duzu, edo entzuleak bere hortan entzun dezala? Hobe igual entzuten badugu, da gero... Venga, gero hartuko dugu tartea horren inguruan. Vale, eskerrik asko. Kokatzen ari zaigu Jon Moman gure set akustikoan, argiak itzali ditugu, eta une batetik bestera, esango nuke prest izango dugula, nahi duzunean, Jon. Kaio batek zeharkatu du nire kalea, nire leiotik ikusten den zeru zatian. Hau gurekin agartzeko etorkizuna, begiratzen zuten txori batek egindako ega da. Ongi etorria, emonitiri berria. Mugagabeko partekatzen dugu munduan, elkartu dira generaman norabidea. Zuaitzadar gazteak bagina bezala, argia bilatzen heldu gara orain gauden zerura, gure zerura. Heldu gara gure zerura. Gogorarazi nazazu zergaiti dauden hor nire begiak. Zergaiti lasaitzen nauten gaian geldirik dauden itxasontziak. Zergaiti gauen ordez dira iunak gure egunak. Zergaitik nahi dituzun bihurgune eta aldapak ituzten bide luzeak, bide luzeak. Heldu bagara gure zerura. Kaio batek
zeharkatu du nire kalea. Kaio batek entzun berri dugu eta primizian gainera, Jon Momaren, ez dakit, galetuko digu, rengo lanean ere egongo den kantua izan daiteke, baina hartu denbora lasai Jon, utzi gitarra bere tokian aratzorik gabe, eta segituan izango dugu berriz ere gure elkarrizketa gunean Jon Mom Universos disko hau aurkezten jarraitzeko, eta tartean, hau bezelaseko kantuak entzuteko aukera ematen duen diskoa. Kaio batek entzun dugu oraintxe Jon, nora zaramatza zuri kaio horrek ze girotara? Bai, ikusi, pasaen egia zen, eski ez dakit azaldu zeri buruz dijoen. Pasaen urtean egon nintzen Donostin bizitzen, eta, bizin nintzen kaletik kaio bat pasau zen, eta horra zin nintzen nebile nola akorde batzukin jolasten eta hori urten zen. Ez dakit, baina kristona gustatzen zait abestia, oso polita iruditzen zait, eta zeri buruz hitz egiten dago, ni esango nuke, txorian, bakizue, lehen augurek iragartzeko iragana, txorien egaldiak begiratzen zituzte, eta segun eta zen norabide zeramaten, horrek gauza bat esan ezuen edo beste. Orduan ni heldu erren nintzen hiri hortara, eta nahi nuna zen, hiri hortan alik eta oberen jutia, eta horri buruz dihua, horri buruz hitzetan da bestia. Super polilla da, asko gustatu zaiz? Eskerri asko. Eta galdetu beharra ere badaukatze musikari askori gertatu zaizue, lanak erdi bukatuta izan, duela hilabete batzuk, pandemia dela eta pixkate kaleratzeko itxaron, eta horrela ulertzen da ez dagoeneko gauza berriak badaudela eskuartean, eta ez dakit horiek erakusteko beharra ere badagoen horri batean, ez? Bai, arraro da, karo, ni etorren haze ona, nire diskoari buruz hitz egiteko, baina, karo, gauza berriak ere sortzen ari gara, o ari naz, bentsat, eta hori erakusteko, eta jendian erreakzioa ikusteko, goguak badauz be, bai. Horrek esan nahi du, bigarren lan bat ere, hor buruan bueltaka badabilela, kaso? Bai, baina, argi dago baiet. Ni uste beti gaudela, o artistak edo beti gaudela komposatzen edo bueltaka, ideiei bueltaka buruan, ez? Baina, klaro, oin egin behar dana da, egindan lan hori alik eta gehien mugitu eta alik eta gehien zabaldu. Bai. Eta denok bezalaxe kontzertu beharra dago, ez? Kontzertu behar, karo. Bai. Mundu hontan, bai. Naturaltasunez da kontzertu normalen beharra. Eta dozin tokitan eta tabernetan behar badu tabernetan, eta bai. plazetan bada plazetan, eta baino izan dadila. Disko grabatzeko... Edo zein tokitan, baino eskaini zenun bat ermuan bertan. Bai, lehenengoa ermuan izan zen. Lehenengoa proiektua aurkezteko lehenengoa ermuan izan zen. Eta hoi berezia izango zen, ez da pentsatzen. Oso berez, karo, imaginau, plaza ardia zen familia, da laguna, da kuadrilla, da urte bat gehiago dakaten kuadrilla, da oso politza zen, bai. Aipatu du lehen ere Claudia Arimariren eskutan jarri zinela disko hau grabatzeko, ekoizteko, eta bar. Zergatik Claudiren gana, ez dakit, zu Valladolid inguruan zen biltzan, munduko besten bat tokitan ere bai, baina ez dakit Barcelona Connection hori zerk sortu zuen? Ba, ikusi, eske oso politia da, historia. Justo urte urtean, ni junitzen estatu batuetara, beka batekin, eta han enbilen lanian, eskola batean, bilinguean eskola batean, eta han ezautu nun, Barcelonan bizidan, hoi nire laguna den, Ana. Eta Ana zan, Claudin neska hoia. Neska lagun hoia, bai? Neska lagun hoia. Eta horan sortu zen, nidak lagun bat, ez dakize, igual, abesti horiek, ni heldu nintzen, estatu batuetara heldu nintzenean, hasi nintzen bertako Seattleko talde batekin jotzen. Eta, bitartean nire abestiak bai jotzen nituen tabernetan eta berak zanztan, profesor zanztan, bueltatzen garenian, aurkeztuko zu, eta enkajatzen baduzue, igual, ez dakit, kanta guzti horiek grabatu aldituzu berakin, eta horan sortu zen. Eta, horregatik grabatu nituen lehenengo 3 abesti, jakiteko zelan sentituko nintzen, zelan geratuko ziren abestiak, eta aurrera, nola lehenengo 3 abesti horiekin oso ondo juntzan,
erabaki nun berakin eitia bai disko osua, eta oso pozik nago emaitzakin, bai. Kuriosoa da, ze saio honetan izan genuen Janire Arantzaberen esan ezin proiektuaren, bertan grabatutakoa da, Janire Bartzelonara Oriol Floresek eraman zuen, Jon Moma Bartzelonara Anak barkatu eraman zuen, baino han Claudia Arimanirekin topo egin zuen Oriol Floresekin. Bere izan da bateria jolea diskonetan, Oliver Marcos piano jolea, Paul Figuerero baxu jolea, gitarra elektrikoan akordeoian eta gainontzeko gitarretan Victor Aiza egonda, eta horrez gain izan dira bestelakoak ere, ze, bueno, zurekin batera oraintxe zuzenean aritzen den beste gitarrista bat ere izan zen bertan, Alex García, grabazio horietan, hasi que, bueno, hoiek izan ziren pixka bat diskoa ondu zutenak, Claudia Arimanik egin zuen ekoizpena, Turonet estudiotan, eta Magi Bataiak gero masterizatu egin zuen. Lantalde osoa egin zenuen hortarako. Bai. Eta batzutan nahi gabe urtetzen dira, o pentsatu barik juten dira ari guztiak ez dakit batzen, eta ez dakit, gertatu zitzaidana lehenengo abestiekin, claro, ni esnekan grabatzeko esperientzia banakan, baina nire, hori, lehen esan duten bezala, nire proiektua grabatzeko, bueno, hori, intentzio hori banekan, baina lehenengo aldia zan, eta askotan, estudiora juten zarenean, sortzen dira pila bat, espero ez dituzun pila bat gauza, pila bat arazo, eta purka junginan, jendia juntzan bidean urtetzen, eta bat egin zuen proiektuarekin, bueno, bai, eta asko implikatu dira, bai, esan dut, nahizetan nire proiektua izan, jendiak hartu da, gotzu, eta bueno, oso eskertuta nago. Benetan lan oso ona egin dabe, implikazio handiakin, eta hori, posik emaitzakin. Uste dut musikari egokiak ere topatu dituzula disko hau egiteko. Diskoak badu musikari hoien kolorea, baina uste dut zure kantuak bazutela dagoeneko kolore hau, eta musikari hauek bat egiten jakin dutela. Koloreana, kuriosoa da, porque emaitza entzuten duzun momentura arte ez dakizu. Osa, naiz eta akustikoan defendatu aldituzu, ez? Baina gero, gauza bat da zelan sonatzen duten holan zuzenian edo akustikoan, eta gero beste ez dakaz erikusirik diskoan entzuten dana. Eta jende asko urbildu da kontzertu eta gero, eta hori oso ondo da, baina akustikoan asko segio gustatzen zaten. Orduan, bueno, bai, segurazki musikari aproposak edo oberenak momentu hortan eta bizitzaren une hortan agertu zialako, eta ez dakit, oso posik nago, aurretik esan duten bezala, oso gustora beraien lanakin, implikazioakin, eta batez emaitzakin bai. Nolakoa da Claudia Arimariren estudio hori? Oso polita, dago, hori oso garrantzitsua da. Bai, eske dago kokatu, hori esanen un, masia baten kokatuta. Fenshuia eta energia eta... Bai, masia baten dago kokauta, beran masia badaka, eta justo beran masian parian dago eraikin bat, eta horre lehen usteo garaje bat zala, eta horrein dago eraiki dago estudioa. Eta orduan, eski ez dakizu, zelako biztak dazkan, zelako lekua benetan, deskonektatzeko bai, askotan, sartzen zara estudioan da pila bat ordu egiten dituzu hor, urtetzen zara, eta ikusten da, masia bat ez dakit buruan dekosuen, edo, anuncios de Casata Radio. Kataluniako baserri tradizional bat, tipiko bat. Baina bai, baserriak izaten dira... Publizitatea egin dodoin, baina, bueno, zimaz. Guk ez dugu inoiz horrelako pizzari jaten, Ez, seguro. Bai, uste dut garrantzitsua dela, horretik izaten polita, estudian ordu asko igarotzen dira. Bai, hori. Oso frustrante izan daiteke estudioa. Egoten dira alako, ez dakit, pilaketak. Bai, askotan. Eta honekin... Beste batzutan normaltasun dana, eta baino batzutan... Eta edo nola ere nekagarria da, energia asko doa estudio batean, belarriak, burua, arnasten duzun airea bera, dena da nekagarri, eta... Garrantzitsua da, ze estetika, ze feng shui, ze giro, ze energia duen lekuak berak, uste dut lanean eragin handia duela. Eta produktoreak baita, kasu honetan Claudik, kristonako implikazioa ekuizen bebai proiektuakin, eta funtzionatzen ez zituzten arreglo askok bebai berak, bueltak eman zizkion, eta, zimaz, oso eskertutan hau bebai, oso gainean egondalako, eta beran ahindulako bebai proiektua. Baduzu erriturik estudioan sartezareneako, atzo entzuten nion abeslari bati,
estudian, bere 5. diska zen, eta 5etan kaltzontzillo igualak eraman ditula estudiora, zortea ematen diolako. Zuk baduzu horrelako... Olakorik ez, normalian kandelak eta jartzen ditut, bai, kandelak bai. Baina hori leku guztietan, osea, juten hasenean bai, kanpora juten hasenean eta beti maletan eta kandelak erbaten ditut, eta loin baino lehen edo esnatzerakoan jartzen, ez dakit. Hori igual da erritua. Nigo jure egin zen pentsatzen, 5 disko grabatzeko ez pasara Iker Lauroba, normalean 8 urte pasa daitezkela. Ez da egin izan ditudan 8 urte hola forman aguantatu duten kaltzontzillo batzuk. Pentsatzen dut erabiltzen ditula soilik. Hortarako? Ojo! Eta hor txukun gordeta hauek estudiorako. Irlandergo nintzanean, ez dakit, igual 12 urte, opari moduan lagunei, ekarri nizkian galtzontzio batzuk, Lucky Pants. Eta, karo, bueno, Lucky Pants, hola ditzen dira. Eta bakarrik jartzen dabe... Zorioneko altzatxoak edo altzak. Eta jartzen dituzte bakarrik herriko jaisetan. Osa, gordeta askaten... Gaba ondo jandadin. No seke, eta, bueno, eta, bai. Goratu nas hortaz, goratu nas. Bueno, Jon, aipatu duzulen hizkuntza biekin jokatzen duzula, sentimendu bakoitzak askotan hizkuntza bat baduela, eta, karo, zure bizitzan hizkuntza batekin jaio eta ezten hasi, oso gaztetxo Valladolidera joan, bertan errealitate guztia gazteleraz, oia dena, berriz Euskal Herrira bueltan, hizkuntzarekin harremanetan, kantu berri erakutsi duzu euskeraz, diskoan badira 2, bueno, hor badago dantza bat, ez? Bai. A ber, naiz eta txikitan jun, oso lotuta sentitu naz beti Euskal Herriakin, eta lotu didan gauza berezienetariko bat izango nuke izan dela hizkuntza. Sarritan etortzen ginen bai, familia guztia, beste familia ikustera, beste lagunak ikustera, horregatik mantendu izan dut kuadria bai, baina ahalegin handia eginda bai hizkuntza uste dut mantendu dutela. Egia da hori 12 urtekin, imaginau, 12 urteko mutil gaztetxo bat. Bainera betxo bat. Bai, hori da. Valladoliden araldu nintzen, eta eski gogoan dut, lenguako lehenengo klasia. Goratzen az, irakasak esan zabala, bueno, dictado, ez dakiz zer. Eta esan zaban, el que tenga más de 5 faltas en la primera frase, el que tenga más de 5 faltas repite dictado. Eta ni lehenengo bi esalditan neskan 10. Osa, ni dena euskaraz ikasi nun, eta bapatean aldaketa potentia izan zen. Eta gero, justo edad horrekin, 13-14 urtekin, zure izateko eraikitzen, edo... Eta ni han neuan, baina omengoa sentitzen nintzen, eta orduan honekin lotzen zidan, bueno, gauza, familiaz aparte, hizkuntza zan, eta nire hemengo lagunek kuadriakuek entzuten zuten musika, eta euskera zan, eta bueno, horrek egin dau, urte guzti horietan ziar, hizkuntza mantentzea, eta gaur egun, egia duela 2 urte heldu nintzala, gutxera era, eta, bueno, ni errastasun handio badakat idazterakoan, espresatzerakoan, asko zobeto uste despresatzen azela gazteleraz euskeraz baino, bueno, alare hizkuntza mantendu dut, eta nahi dut esfortzu horiein bebai abestitan euskera, nire altzor bat dela, benetan, eta urte guzti horietan mantendu izan duten hizkuntza da, eta bueltatu banaz, Euskal Herria da euskeraz bizitzeko, eta hizkuntza hori bizirik mantentzeko. Ez dakit, eta horregatik nahi izan dut, nahiz eta igual gaztelera sobeto espresatu, eta ez dakit, nahi izan dut abesti horiek euskera zeitia. Hoietako bat entzungu dugu, ondo baderitzozu, nire bazterra. Bai, hori garrantzitsuenetariko bat, bebai, hizkuntza zapartitzetan dugu bebai nire munduko bazterrari buruz, Euskal Herria, baina batez be Urtiola bebai, han bizialako nire gurasuak, eta bai, ez berezienetariko bat. Asko entzun dugu, nahiz erratian, nire bazterra, baina inoiz ez formato akustikoan eta zuzenean, beraz, zoaz eta eskerrik asko. Eskerrik asko.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Jon Moma dugu gurekin eta nire bazterra kantua eskainiko dugu. Nahi duzunean, Jon. Zehatz mehat neurtuko dut zu deskribatzeko erabiltzen ditudan hitzak zuri buruz hitz egiterakoan ipintzen dudan pasioa ez da nahikoa izaten beste kulertzeko sentiarazten didazuna nire bazterran gure munduan nor naizen hasten badut nondik natorren ulertzen laguntzen didan toki hura nire bazterra, gure bazterra nire bazterra, zure munduan nor naizen hasten badut nondik natorren ulertzen laguntzen didan toki hura nire bazterra, zure bazterra. Zure pagoen artean egoten naiz une oro haritzak dauden zure baso zaharrek askatzen duten aire garbi gura arnasten dut zure sustraiak bukatzen diren leku hortan aurkitzen da gure harimaren sekretu zaharra ahoak betetzen dituen erentzia bakarra nire bazterra, gure munduan nor naizen hasten badut nondik natorren ulertzen laguntzen didan toki hura nire bazterra, gure bazterra nire bazterra, zure munduan nor naizen hasten badut nondik natorren ulertzen laguntzen didan toki hura nire bazterra, zure bazterra. Nire bazterraren bertsio akustikoa Jon Momaren eskutik, berriz ere kantutzarra eta egia da berak dion bezala akustikarekin bakarrik ere kantuek hartzen dutela ikaragarrizko zentzua eta indarra eta bai baduela berezko xarma. Segituan izango dugu gurekin elkarrizketa setean mikrofona irikiko diogu, baina aurrez aurre oraintxe izango duena, ez da erresa izango, ez da makala izango, ze ez dakit ezagutuko duen datorren tartea. Sarraskia. Sarraskia dator, Jon. Goiuriren eskutan jartzen zara. Gizu zer den sarraskia? Ez, egia esan ez. Sarraskian, tarte honetan, hartzen ditugu letrazatiak eta galderak egiten ditugu. Edo, letren analizi bat egiten dugu. Nire letren? Zure letren analizia. Akaso orain lotuko dituzu konexioak esan zu, zergatik eskatu zizkidaten letrak idatzi. Bai. Lehenengo galdera da, zureak dira letra guztiak, ez da? Bai. Ze batzutan gertatzen zaigu, egian musikariak etortzen dira, eta letrak egin dituna ez da etortzen, eta orduan batzutan zalantzak, ez? Ai ama. Baina, beraz, zureak dira. Universos disparesetik hasiko naiz. Hor momentu batean esaten duzu, ahora es siempre todavía. Pentsatu dut Antonio Machadoren hoy es siempre todaviaren hori da. Birasmatze badela. Badaude horrelako gehiago diskoan zehar? Diskoan zehar, ni esango nuke eset. Uste dut eset. Baina hori, erreferentzia hori jende gitxik harrapatu dago, Bai. Benetan, ke pasada, bai.
Eske, batzutan, sarraski esaten dugu dela, zuek gainditu beharreko zerbait, baina... Baina, esketan gu gainditu behar dugun zerbait, Gu gainditu beharrekoa... Jo, bai, horregatik da, Ke guai. Kontu da hemen, sarraskia gainditzeko, suposatzen da, zuek gainditu behar duzuela galdera, eta Goiuri dabi hemen ospatzen, Baina nire bai jarri na superposik, bueno, asmatu bezulako, referentzia hori errapatu bezulako, eta pasada bat, Juhu! Gero, nik hemen azalpen bat nahi dut. Me sentaré abestian esaten duzu, tampoco pretendo abarcar con estos brazos los sueños que no sean míos, esos que me corresponden por derecho. Hau da, zureak ez dira, baina zuri dago kizkizu. Nola da, hau? Nireak ez direnak ez ditut bezarkatuko. Bakarrik nereak direna. Osa, nere espazioa ez dakit... Nereak ez diren oiek dio. Hori da. Ez du nahi besarkatu edo ez ditu nahi beso artean hartu, nireak ez diren ametsak. Bakarrik borrokatuko ditut nireak diren oiek, nireak diren amets oiek. Ulertzen, inorrez zapaldu barik, hori, bakarrik nire lekua defendatzen nabil, o nire ametsak defendatzen. Eta zein dira amets horiek? Bueno, asko dauz, ez? Momentu hortan, goratzen az, idatzen unian, nenbilela erabakitzen, estatu batuetatik bueltatzerakuan nun kokatu. Eta hor, bueno, ona etortzeko gauza asko laga berrizen ditu natzian, eta nire ametzak zian, hori, hemen sustraiak bota, hemen bizi, Euskal Herrian dine. Eta nekan gauza guztiei agur esan nien. Eta esan, bueno, holan oin erraz esan dezaket, baina momentu hortan, nahiko gorra esan zen, eta horri buruzitzaiten dut. Atzean lagana nitun gauza guzti horiek, eta nire ametzak hemen zeudela usten eban, eta horregatik hartu nuen erabaki hori. Bai. Jo, gustatzen jata, sexy hau, niretzat oso garrantzitsua dira, nire bestietan, igual garrantzitsuena da, letrak dira garrantzitsuenak, eta nahiko sakonak dira, batzutan ez dira errazak oroitzeko, bueno, nahiko luziak dira, eta ez dira errazak oroitzeko, eta gustatzen jata, sexy hau. Xe, posi, Goiuri. Beste batean diozu, marcharé perdido entre mis preguntas raras, pero volveré con las ideas más o menos claras. Ideia horiek argitu dituzu? Hainbeste huelita ondoren. Antzinako, hori idatzin eban, igual duela 10 urtea beste hori. Gero, egokitu dut, baina letra hori idatzin eban duela urte asko. Momentu hortan ez dakit zentzu zian duda horiek. Suposatu baiet, unaino aldu bagara. Hoi hona da, ez? Ez balin badakizu zeintzean bazalantza horiek, horrek esan nahi du gainditu dituzula. Lehenengo diskoetatik bigarrenetara sortatzen den, gertatzen den aldaketa nabarmenena izaten da, lehenengo diskoan badirela iraganeko kantuak, eta bigarrenean denak dira garai konkretuago batekoak, ez? Bai, izan daiteke. Ke bueno. Que la niebla se despeje, me sentaré. Eta hemen galdera oso garrantzitsu bat. Ermuak itxasoa dauka? Zera iztoa zean. Badakit ezetz. Baina, karo, ni hasi naiz, diskoa entzuten eta letrak irakurtzen, eta, bueno, aún negocio con el mar, adibidez, edo olor a salitre, edo desembocan en tu mar, edo sumergirme en un mar de intenciones, edo zenbat marea bizi, eta, claro, ia beste guztietan topatu ditut itxasoaren erreferentziak. Bueno, niretzat oso garrantzitsua da, itxasua, eta egia da ermuak ez dakela itxasorik, baina itxasotik gertu dago, Baiaolidekin konparatzen badugu. Hori, Xabarun, agian Baiaolidek itxasoa dauka? Baiaolidik, bueno, oso arro dagoz, Baiaolidiko jendea oso arro dago, esaten duelako ondartza dakatela. Eta, bueno, zimaz, errekan dakate hola ondartza txiki bat, eta... Duero ibaien. Duero ibaien. Ez, Pisuergan. Pisuergan egia da. Bai, Duero bai, bueno... Bai, han provintziatik igarotzen da, baina ez iritik. Eta hori da, bueno, ermutik 20 minutura dakagu itxasu dakagu, eta sarritan juten az, Eta, bueno, bakit ez dakatela, nire ametza, ikusi,
Itxasotik gertu bizitzea baita. Hori da metxetako bat. Hori Bueno, claro, itxasori referentziak normala da, ez? Elementuak aipatu ditu, elementuak ditolako, eta orduan, claro, ura elementu horietako bat izaki, normala da. Aizu, gainditu duzu sarraskia. Bai, Bai. Notakin. Eta gainditu duzu tramparik egin gabe. Ze, lehen Rafarro da elkarrizketatu dugu, eta pasadeen denboraldian, sarraskia egin genion, eta mini punto extra eman genion kafea aipatzeagatik bere letratan. Eta zuk ez duzu kafea aipatu, eta hala ere gainditu duzu. Zorionok. Du kafea aipatzen, ez delako oso kafezalea, hori ere esan behar dugu, zio galdetu, baina lehen ere kontatu digu. Jon, kantuaren bueltan oraindik mailan izango zara, naiz eta ja agurtzen hasiko garen, baina oraindik azkeneko kantua entzun behar dugu, eta Universos Dispares izango da. Zuzenduko dut, lehen esan dakoa, hori izan zen, ezagutzera eman zenuen lehenengoa. Bai, eta disko osuari, izen burua eman zion abestia, disko osuari zentzua eman zion abestia. Bai. Eta oso azkar arrakasi izan zuen kantua. Reprodukzio mailari ikuste begiratzen badiogu, jendeak asko jotzen du, ez, kantu honetara? Bai, ni harritutan horregatik, Beno, badoa, berriz ere Jon Moma, gure set akustikora, eta bertan Universos Dispares eskeniko dugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Jon Moma eta Universos Dispares. Nahi zonean, Jon. Yo soy de un lugar muy lejano, tu carácter cercano fue el que hizo que me quedara a tu lado. Fuimos conjunciones coordinantes, independientes que bajo una misma atmósfera chocaron. Universos dispares, universos. Dos lunas sin centro de gravedad giran en la misma órbita y se repelen. Nunca he podido verlas completas, a pesar de ser viejas y de estar siempre llenas. Yo soy el aire que giró las veletas, pero no pudo derribar el par de luz, el que te sigue esperando en esa casa en las afueras. Mis dos mitades sin tus letras nunca estarán completas, siguen doliendo las heridas de mi cruz. La luz que buscas se encuentra en el fondo de mis maletas. Frente a vicisitudes que tejieron las tormentas sin saber lo que dentro estas albergan, y ahora que siempre todavía la singularidad de cada momento no me cicatriza. Universos dispares, universos. Dos lunas sin centro de gravedad giran en la misma órbita y se repelen. Nunca he podido verlas completas, a pesar de ser viejas y de estar siempre llenas.
Yo soy el aire que giró las veletas, pero no pudo derribar el Partenuz, el que te sigue esperando en esa casa en las afueras. Mis dos mitades sin tus letras nunca estarán completas, siguen doliendo las heridas de mi cruz. La luz que buscas se encuentra en el fondo de mis maletas. Universos dispares, universos. Hortxe universos dispares formatu akustikoan, gure laborategian bigarren kafean, Jon Moma, eta guk pixkana agurtu behar dugu gaurko saio hau, baina oraindik geratzen zaizkigu. Minutu batzuk musikaz gozatzen jarraitzeko, tartean entzun dezakezuen hontaz ere gozatu behar dugu. Jon Moma trompeta jole modu askotakoa da. Ez dakit jasa ere gustoko duzun? Bai. Eta ez dakit Dizzy Gillespie gustoko duzun? Asko, dakat, gainera, ikusi, nire logelan dakat Dizzy Gillespieren poster bat. Chet Bakerrena bai. Badokat Chet Bakerren liburu bat, bukatzen dudanean pasako dizut, ikaragarri hona da eta bertan agertzen dira Dizzy Gillespie eta besteen bat, baina gaur honen seikotearen kantu hau, Darwin the Red Fox aukeratu dugu, azken txampa hontan murgiltzeko, izan ere, haren seikoteko eta neurri batean Ark Detroiten deskubritu zuen Ray Brown kontrabaxu jolea handiaren jaiotze eguna gaurkoa delako, 1926an jaio zen Pittsburghen, Pensilvanian, eta bueno, Gillespie's gain, Charlie Parker, Max Roach eta beste jazero handiekin ibilitakoa, baina hori baino askoz gehiago ere egin zuena, eta bertsionetan Gillespie's gain, Hank Jones pianoan, James Moody saxoan, Milt Jackson vibrafonoan, eta Philly Joe Jones baterian, noski Ray Brown kontrabajoan dela. Gillespie sartuko da horrelako aromatean, baina James Moody flautarekin flipatzen ikusten ari gara, saxu jole eta flauta jole bikaina izan zen, baina batez ere, kontrabaxu linea eta walkin horiek entzuten nahi genuke. Gauza kuriosoak daude Ray Brownen inguruan. Garai hartako, jazzista asko bezala hainbat eta hainbat estilotan murgildu zen, hainbat instrumentuekin aritu zen, musika konposatzaile izan zen, pelikuletarako soinu bandak ere egin zituen, giro ikaragarrian murgildu zen, baina bera izan zen, Ella Fitzgerald handiaren senar, eta kuriosoa dela diot, banandu ostean ere elkarrekin lanean jarraitu zutela, harreman bikain izan zutela, eta kuriosoa da, jazz giroan bestelako egorak askoz arruntagoak izan dira. Aipatu dugu lehenago, Chet Baker bezalako figura trompetistiko erraldoi, eta aldi berean monstro ere bazen tipo bat, eta drogen gora beran eta estatu batutako kosta batetik besterako borroka jazzistiko haietan drogek ere ikaragarri suntzitutako bizitzak, toxizidadez beteriko bikoteak eta bestelakoak, eta, kasuan gauzak bestela gertatu ziren, bide luzea egin zuen, hori ere ez da ohikoa, Ray Brownek 2002an hiltzen, 26an jaiota,
berrogeita hamarreko, 60ko hamarkadan jazz giroan ibili zen jendearentzat iaia pentsa ezina, eta bere bidean pentsa, Diana Krall bezalako artistaia garaikideekin aritu zen, hainbat eta hainbat bira egiten, 80ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, eta horiek utzi zuten, I Thought About You bezalako lan hauetako bat, Ray Brown triok eta Diana Krallek elkarrekin egindakoa. Kontrabaxoan ez dira asko, euren izena jazzista hundien mailan kokatzeko gaitasuna izan dutenak, inoiz, aipatu ditugu Charles Mingus eta bestelakoak, Scott LeFaro, baina zalantzarik gabe hementxe dugu kontrabaxuaren adibidea hundietakoa, bere trio osatu, eta artista ikaragarri pilarekin biran eta jotzen aritu zen gizona. Ray Brownen jaiotze egunean, agurtuko dugu bigarren kafea. Diana Krall gaztetxo zela oraindik arekin egindako parte hartze honetan. Eta jazz giro honetan agurtuko dugu, Jon Moma ere. Bale, eskerrik asko, ez dakit, hainendo jaso didazuelako, babestu didazuelako, galde negatiboa egin ondo portatu zaria, eta oso gustora egonaz, benetan. Lasai, galdera zaiak orain mikroak izten ditugu. Eskerrik asko, Jon, eta kakapila. Bi eskeragatik. Yuri, zu bihar arte? Bihar arte, Astea, hasi, eta... Bihar zein dator? Bihar dator, ai ama, hau esan behar dizugu. Claro. Gizon hau dator bihar. Sarraskia. Bai, Kandido Uranga handia izango da gurean, Inigo Gaztesirekin batera antzeslan berri aurkeztuko dutelako, Oiana Maritorena ere gurekin izango dugu, Igor Estankona ere bihar dator. Ora? Ez? Bai, bihar dator. Bihar dator Igor Estankona, poesia izango dugu izpide, eta proiektu berriak, egitasmoak, astebururako gauzak, agenda. Ez dakit saioan denak abituko zaigun, baina I Thought About You honekin, oren bai, gu bagoaz, plazer baduzu, bihar arte. Eta plazerek ez baduzu, etorri behintzat kasu egitera, zarrait. Agur! About you, I passed a shadowy lane and I thought about you. 2 or 3 cars parked under the stars, a winding stream, moon shining down on some little town, and with each peak the same old dream. And every stop that we made, oh, I thought about you. But when I pulled down the shade, then I really felt blue. I peeked through the crack and looked at the track, the one going back to you. And what did I do? I thought about you. Shoot, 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 shoot. Shadow, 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 you know. I thought about you. Shout day day, she day day, shout day day day, she day day day. Whoa,
You should have thought about me. Keep calm and bigarren kafea.